Kaixo, bueno, aurpegi hau ikustu behazue da ze kriston siesta botet. Atxaldea daia. Atxaldea gaua. Goizen ez dut zer grabatu ze lo hartu ez baita, eta orduan nintzen etzen klasea eta esan dut, ez da grabatuko, gero grabatzet atxalden. Eta atxalden egatu nahiz etxea leherrin da, eta bapaten laburduko sistein dut. Orduan, hoxe, kefort, ez? Baina, bueno, erabakiet, itzain nengo izutela, dantzarian nola, dantza ikasketak, eta pixkat egortaz dutzen izut. Bueno, azteko beti deten bezala, gaur eukideu, astelenetan, eukitzen dut lehenengo orduan, produkzioa, nahiz lagun, Erron hori ikastiteu diru laguntzak, lege, kontratomotak, gozabia guztik. Burokrazia, esan dezakegu. Gero ukideu metodologia, ikerketa batek eman behar duen metodologia. Gero dantza klasikon azterketa ukideu, zeia mitzea ukau, orduan azterketa ukideu, barrakoa. Eta gero, euskal dantzan historia eta teoria emate deu, deiala usnarketak itea toala. Josukin, irakasle benakin, así que, hoxe. Eta behino kontatuta gauko eguna, pixka kontatuko zuek, nola di joan. Ez, askotan gondetziate, eta zi ikastezu dantzertin, dantza ikasketak iten, ezakize, bueno, da maian arabera, oza, kurtsoan arabera. Lehenengo maia eta bigarren maia dira oso antzeko teoria eta praktika. Osea, dauzkazu, alde batetik teorikok, lehenengo eta bigarren mailan orokorrean denak, nutrizioa, anatomia, historia, olako ezagutza motak. Gero, bestalde praktikotan daude bai teknika klasek, eta baita garekida eta klasikoa, eta baita errepertorioa eta taller, interpretazio tailerra. Errepertorioa da la pieza bat antzestea sin más, eta interpretazio tailerra baina beste puntu batetik hartzea pieza bat. Eta gero, dauzkau bai, gero gure aldea, bai, improvisaketa eta komposizioa, sorkuntza tailerrak, eta alako gozak. Orduan, lehenengo eta bigarren maila daude oso antzeko teoria eta praktika. Hirugarren mailan ordea, teorikoik ez da okasi, osea, da errepertorioko teoria, eta beste guztia praktikak. Osea, daukazu bai labartegia eta gero bai, teknika, sorkuntza, improvisaketa, den hori guztik praktikok dira. Eta gero aparte, sartzea, gorputz teknikak, oain arte ez dela sartu. Eta orduan sartzea. Eta laugarren mailan da berrize guztiz kontrakoa. Dena da teoria eta praktiko bakarrak dira hautazkok, bite baituzu praktikok dianak, eta hiru teknikak. Dala, garekidea eta klasikoa, eta gero gorputz teknikak. Hiru horiek dira praktiko bakarrak, eta beste guztia teoria. Teknologia, produkzioa, metodologia, espektakulon historia, hori guztik teoria dira. Eta gero laugarren mailan, daukau montajea baita, dala ekartzeu koreografo bat, eta klaseak konpainia ez dela funtzionatzeu, eta pieza bat sortzea, eta lau bolo edo iteiteu, eta hoxe. Eta gero bukatzeko grala, TFG-a. Así que, gutxo gabera, hori da, ikasketa, goi mailako ikasketatutan ikasteana, dantzako goi mailako ikasketan ikasteana. Eta gero askotan baita galantziate, eta nola ebaluatu iztuen, nola azterketak? Teorikotan, oain arte bezala beste zaguztetan, lanak, azterketak, normal. Eta gero, praktiko dianetan, azterketak izatea, teknikatan adibidez, da, klase bat eta klase grabatzea izue orduan. Klase hortan haitu aldin bazara delantzen, ezakize, bidatzeu hau landuta dago, hau ez, hau bai, hau, hola.
anota jartzen jute garren arabera. Baldin baia repertorio, tailerra, olako gauzak, itiena pieza bat lantzen egon, eta gero pieza hori eta pieza hori grabatu, eta hori da azterketa. Askotan baitetia muestrak eta muestra horietan baita nota zati bat dijoa. Gero, zer gehiago, sorkuntza, improvisaketa eta hola, azterketak izatea, sorkuntza prozesua, liburua, libretoa, pieza beha, teatzazuna, holako gauzak. Eta gero, muntaia, grabata hola, ebaluatzea normal. Gutxi gora bera, horiek izatea gure ebaluatzeko zitu irizpidek edo donalakok. Hemen, toke bateitze aldatzen jutea, eta ez dakitze aldatzen, eta ze gustatzen. Jo, bueno, hoi. Eta ze gehiago katezateko ikasketa benik burun. Ze nora bideratuta dauden, literalmente nahi zunea, izan zaitezke gero interprete, izan zaitezke gero koreografo, izan zaitezke ikertzaile, izan zaitezke dantzak errazionatu daun, edo zer, hola profesionalkin dezakezuna. Orduan guai, dago jendea eskola bat irekiuna, dago jendea konpainia sortuna, dago jendea konpainia batea sartuana, dana dalakoa, pixkat, irekita gehatzaia atek. Eta, eta praktikaldik ez dut esan, baina praktikaldi baita daude. Joaiena da, lortzen dituzu praktikaldik konpainia baten, zer gero igual konpainia hortan gatzezea, o kontaktuko dituzu, eta bestela dantzertideak eskaintzizkizu praktikaldi batzuk. Betetzeko, bai edo bai, ordu haiek, ze ordu desente dira praktikatakok. Dantzertiz apartin berdianak gainea. Así que, bueno, hoxe. Bideo hau pixkat hori esplikatzeko. Goatu erronka berri bat daukaula, aiatze bagea oso ondoz bagaiatzen bai, gure erronka aiatu gehatzela 175, baina bueno, goazen 200 bila, eta betiko bostakin agurtzen naiz. Like eman, arpidetu, kanpaia aktibatu, iruzkindu, eta partekatu, eta ikusiko beharreko bideon bihar dela. Agur!